Kaixo, elkarrezketa bereziki aurrekontuen inguruko negoziazioaren inguruan hitz egiteko planteatu genuen, baina zizen emaitzak etorri zaizkigu gainera, eta orain gaur publiko egingo den hauteskunde programa alderdi sozialistarena, orain hizketan ari ginaren inguruan, plurinazioaren erreferentzia, estatu federalaren erreferentzia desagertu egiten da. Bueno, sorpresarik ez, ez, gaienetan, badakigu, nola alderdi sozialistaren printzipioak hauteskunde aldatu egiten diren, edo nola beraien intentzio politikoak aldatu egiten diren, segun ze publikora zuzendu nahi diren hauteskundeetan. Baina gainera nire kezka handia sortzen dit, estatuaren kudeaketaren inguruan, ez, azkenean, berriro bueltatu egiten gara atzera. Nerezat pozinik beti hartuko dut positibozat nazionistasunaren inguruan hitz egitea, edo, bueno, nahizetan federala baino konfederalagoa izan, federaltasunari buruz hitz egitea, eta berriro ere aurkitzea nola, pausu hori eman zuen alderdi batek, atzera pausu hau ematen du, demostratu egiten du oraindik estatuaren inguruan dagoen ulermen zentralista hori, ez ulertzea nazioanistasuna asko hurbiltzen dela Espainiako errealitatera eta bai Espainia gobernatzeko, baina baita ere Katalunian edo Euskadin edo edozein lekutan dezentralizazio hori, nazioanistasun hori ulertu egin behar dela, eta hori ulertu gabe oso gutxi jungo era aurrera. Hala ere, esan behar da, zu orain egiten ari zaren diskursoarekin kontraesanean datorrela Podemosek alderdi sozialistarekin egindako negoziazioetan izan dako jarrera, ze momentu batean Podemosek esan zion alderdi sozialistari guk leial jokatuko dugu zuek Kataluniako auzian erabakitzen duzuenarekin, beraz oso bigarren mailakotzat jo zuen Podemosek berak estatu eredua negoziazio horretan. Bueno, nik ez zenuke horrela ikusiko. Lehenik eta behin hitz egiten ari bara negoziazio batzuen inguruan, eta gainera horrela ezin atera. Osea, que azkenean... Etzen atera, baina zuek esan zenioten Kataluniarekin leial jokatuko dugu. Zuek erabakitzen duzuenarekin. Argi dago, eta eztabaida hori gobernuaren barruan emango zen, eta gobernuaren barruan alderdi sozialistaren pisoa garrantzia bazuen, baina politika askoz komplikatuago da, eta politika askoz espazio zabalagoak ematen ditu Katalunian, adibidez, Kataluniaren inguruko erabakiak hartzeko, eta baita ere Katalunian aktoreak gaude, eta guk gainera beti hitz egin dugu gehien bat elkarrizketa eta eztabaida ben behar dela Katalan gizartearen barnean, eta gero Katalan gizarteak edo Katalan gobernuak Espainiako gobernuarekin, orduan hor prozesu luzeago batzuen inguruan egiten ditugu guk apostuak, eta ez bakarrik neurri kortoplazisten inguruan, eta nik uste dut horrelako eztabaidak izaten ditugunean ulertzen dela hori, ez neurri kortoplazistak betzala gobernu batek hartu ditzakeen erabakia. Sufritzen ari naiz, zure sufrimentua entzunda, hor arnaz hartzeko daukazun zaitasuna, utziko dizugu iragarkintza tarte bat emanda, urpiskat edo hartzeko aukera, eta bere ala bueltatuko gara. Bale, eskerrik asko. Milioiduna aitaren batean, milioiduna txistua baino harinago, zabalarte batean, milioiduna ziztu bizian, milioiduna arnaza batean, unetxo batean, milioiduna abiada batean, milioiduna aida batean. 11ren raska mega milioiduna. Instantean, milioi bat euro ere irabazteko aukera ematen dizun lehenengo raska. 88 milioi euro baino gehiago daude saritan. 11ren raska mega milioiduna. Egin zaitez milioidun megaskar. Labetik atera berri den ogiaren usaina, maitemintzen zaituen erakusleio bat, lokal berri baten inaugurazioa, ongietorria egiten izun hiribarre bat. Galzorian. Salba ditzagun sentsazioak, ilusioa, kaleskale ibiltzeko gogoa eta ohitura onak. Egin erosketak tokiko saltokitan. Eusko Jaurlaritzako Turismo Merkataritza eta Kontsumo Saila. Santu Guztien egunerako lorerik berezienak Endane Agardenen.
Zatoz eta aukeratu zure loreak gure aukera zabalaren artean. Bisita gaitzazu gure ordutegi zabalean edo egin zure eskaera 944-64-10 telefonoan. Endanea Garden, Hondarribia, endanea.com. Euskadi Irratia. Lander Martínez Elgarrekin Podemoseko idazkari nagusiarekin ari ginen hizketan etzara bakarra, Mikel Irizar ere solaskide horrela etorri da. Bai. Bueno, ikuste dute mundu erdia dagoela holan egia da. Uetan, bai. Bueno, hartu beharko dituzu indarrak zeuteskunde kanpaina gainean dator. Bai. Ala ere, pixka bat zizen inkestatik abiatuta. Ez dakit zebe sinisgarritasun ematen diozun bide batez. Bueno, inkestak beti kontuarekin hartu bai, baina, dira, ez? Bai, baina hori jakinda. Na, nik ezin dizaket itzegin sinesgarritasunaren inguruan, baizik eta kontuaren inguruan, nuk hartu hartzen dugun kontuaren inguruan. Argi dago, bi elementu argi dago dela, ez izau aztertzeko. Bata da, sententziaren, bueno, zuek esan duzute, solasean duela, pues, minutu, sententziaren aurretik egin da, Frankoren esumazioaren aurretik egin da, orduan, bueno, elementu horiek argi dago, mapa politikoa pixka aldatu egingo dutela, edo gutxienez kanpainaren tonua aldatu egingo dutela. Eta inkesta, bueno, importantiak edo baliego doko duten inkestak orain datozenak izango direla. Baina CISEK ematen duen arkuaren alde handien hartzen badugu, Alderdi Sozialistaren mesederako, ematen dio aukera gobernu osatzeko, bai Ciudadanosekin, bide batez asko jeisten dena, eta baita zuekin ere mantendu egiten zaretenak. Bai. Eta orain hauteskunde programa ikusita zer iruditzen zaizu eskuinera gorako aukera egingo duela Alderdi Sozialistak? Beti esan dugu eta gainera oso argi Alderdi Sozialistak aukera hori bere buruan izan duela, baina ez orain, baizik eta apirilaren 28aren hauteskundeak gertatu zirenean baita ere, baina noski, bueno, hor presio argi bat egon zen eskerrara begiratzeko. Nik uste dut kontrapeso handi bat behar duela Alderdi Sozialista Kongresuan, eta horregatik hitz egiten baitere, bueno, Balkarrekin Podemosek edo Unidas Podemosek han izan berden pisoaren inguruan, ba, hau ez gertatzeko. Nik ez dut uste Ciudadanosek egiten ari duen bidearekin eta Ciudadanoseri inkestek ematen dioten zenbaki guztiekin kapazitaterik egongo denik edo zenbakirik egongo denik Alderdi Sozialistak eta Ciudadanosek gobernu bat sortzeko. Neri kostatuko litzaidake hori sinistea. Badago beste aukera bat, PSOE, PP. Eta oso arriskutsua eta oso hurbila gainera. Zergatik oso hurbila? Bueno, ez da lehenengo aldiz, hau gertatuko zena, ez? Azkenean, aldrebes gertatu zen, baina 2016an izan zen Alderdi Sozialistak Alderdi Popularari gobernua eman ziona abstentzio batekin. Zergatik ez agertatuko hau orain? Azkenian hori bipartidismoaren restaurazioaren hasiera bat izango zen, eta nik uste dut bai inkesten tendentzia baita, baina baita ere Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularraren tendentzia da bipartidismo hori indartzera urrengo urteetarako. Galdu duten lekua berreskuratzera urrengo urteetarako, eta bipartidismo hori argi geratu zen ez zuela errepresentatzen gehiengoaren borondatea, murrizketak aplikatu zituela boterean egon zenean, eta ezin daitekeena izan da berriro botere osoa berdinen eskuetan egotea edo beti gobernatu duten bi alderdien eskuetan egotea. Eta nik uste dut hori dela hauteskunde hauen arriskurik garrantzitsuenetako bat. Eta hortaz arrisku hori hain hurbileko balima da PSOE PPren arteko gobernu bat, gobernu haundi bat, esan nahi du Podemosen posizioa negoziatzeko garaian askoz ere ahulagoa dela. Eta lehen eskatzen bazen duten gobernu batean koalizioan parte hartzea orain askoz ere errezagoa daukala beste sozio posible batzuk izan da Alderdi Sozialistak zuei baldintza gogorragoak jartzeko. Beno, hori negoziazioaren jokoa da eta nik utziko dut baitaren negoziatu behar dutenen eskuetan. Oraindik aste bete eta piku geratzen delako hauteskundetarako eta gauza asko gertatu daitezkelako 10 egunetan. Ez bakarrik hauteskundeen emaitzak baizik eta politikoki edo alderdien barnean, bueno, hainbat gauza, baina egia da gobernua sortzeko negoziazioa gogorra izango dela, baina ez bakarrik
bueno, ba, alderdi sozialistaren eskuinerako bidea asko sakontzen ari delako egun hauetan, baizik eta bueno, ba, ba, egon delako beste negoziazio prozesu bat, bueno, zauri batzuk ireki dituenak alderdi sozialista eta Unidas Podemosen artean. Hala ere, guk argi daukagu ze lekutan egon nahi dugun, eta argi daukagu norekin negoziatu nahiko genukeen gobernu bat. Eta argi daukazue ja gobernu koalizioarenak ezin duela izan ezinbesteko baldintza, edo oraindik hori marra gorria izaten jarraitzen dugu horrek? Bueno, ez tabai da hori izan beharko dugu emaitzak ikusi eta gero, baina momentuz gure posizioa koalizio gobernu bat dena da, baina hori azkenean oraindik hauteskundeak behar dira. Nik uste dut garrantzitsuagoa dela alderdi sozialistak publikoki esatea gaur egun, eta kanpaina hasi baino lehen edo kanpaina bertan alderdi popularrarekin ez duela itunduko bere gobernua. Más paisek zizen arabera ez luketerako Euskal Autonomia Erkidegoan, baina kalte egin diezaioke Unidas Podemosi, ez? Bueno, zizen arabera izatez egin diezaioke argi. Izan daiteke, argi dago, ziren arabera eta beste inkesta batzuen arabera diputatu bat galdu egiten dugula Bizkaian. Bigarrena, egia da bazegoela, bueno, ez kolokan, baina pega bat izango zen, ze puntu baten galerarekin galduko zen diputatu hau, eta puntu bat oso gutxi da bostetan, eta argi dago ba indar berri baten sarrerak hori beltintzatu egiten duela, baina nik uste dut beste perspektibatik baita ere hartu behar dugula, ez? Elkarrekin Podemosentzat komplikazio bat da, bueno, ba, bere zizio bat, kompetentzia, hauteskunde kompetentzian sartzea, bueno, ba, botoak entzen dizkizulako, eta argi dago, eta argi geratzen ari da, inkesta guztietan Elkarrekin Podemosen lekua Euskadin eta Bizkaian oso solidoa dela, eta galera txikia, bozetan ikusten badugu, galera oso txikia jasaten dugula. Jaurlaritzak hauteskundeak pasa arte atzeratu du aurrekontuen inguruan oposizioko taldeekin egin beharreko negoziazioa, behin aurrekontuen testua ezagututa, zuen eskakizunekin noraino dator bat Azpiazuk mahai gainean jarri duena? Beno, aurrekontuen testua aztertzea denbora asko darama, eta horretan ari gara iaia osoa aztertu dugulako, eta argi dago atsegin ez ditugun gauzak ikusi ditugula, baita ere batzuk ja esan ditu, eta adibidez diru bermatzeko errentaren igoera txikia dela. Uste dugu gainera hezkuntza publikorako konpromiso handiagoak egon behar direla, edo baita ere aldaketa klimatikoaren inguruan industriari buruz eta industriaren transizio ekologikoari buruz badaudela karentzia batzuk. Gainera aztertu behar ditugu oso sakonki, eta horrek denbora asko ekartzen ari digu, bueno, ba, bai berdintasunaren inguruan eta baita ere aldaketa klimatikoaren inguruan aurkezten diren milioiak, eta baita ere ze aukera politikoak dauden horren inguruan. Baina, egia da, agertzen badirela hainbat elementu baliogarriak izan daitezkela negoziazio baterako. Esate baterako? Bueno, esate baterako gutxienez badagoela borondate bat hainbat gaien inguruan hitz egiteko, eta presentzia bat gaien inguruan argi dago, bueno, ba, berdintasunaren inguruko hainbat iniziatiba sartu egin direla programa batzuetan, eta baita ere hor egia da, ba, dirua falta dela eta partida asko igo beharko ditugula, baina bueno, gutxienez badago, existitzen dira programa hauek, margina dago lantzeko. Guk planteatu dutako hainbat gauza azken legegintzaldian hor badaude, eta trantzizio ekologikorako ba, baita ere ikusten ditugulako lekuak, baina sakondu beharko dugu ze politika egiten dugun krisi, datorren krisiaren inguruan, eta datorren krisiaren inguruan, bueno, familiak babesteko, gazteria babesteko, eta enpresak babesteko, eta horrek ez du ekartzen bakarrik bueno, ba, hainbat partida gora eta bera mugitzea, nun, bueno, egia da badaudela programa batzuk igo daitezkenak, beste batzuk aldatu daitezkenak, beste batzuk hobetu daitezkenak, edo beste gauza batzuk falta direnak, baizik eta ze orientazio politiko ere emango diogun hainbat programei.
Ordu nor, egia da, lan sakona badagoela aurrera. Baina zuk aukera ikusten duzu. Ikusten duzu, adostasun batera iristeko aukera. Bueno, beste urteetan, baino aukera gehiago, bai. Azkenean, esan duan bezala, guk ezin duguna da, ez da bai daukatu guk hainbat urteetan, ez da bai da sortu nahi izan ditugun gaiei buruz. Eta gaur egun gaioiek, ba, egia da, aurrekontuetan badutela presentzia, eta gobernuak, bueno, ba, borondatea erakutsi duela gaiei buruz hitz egiteko. Hortik aurrera ikusi barko. Ze musika diferentea, aldugu eta ezkerra nitzarena, ez? Ze galdera egiten dizut, Isabel Salud entzun da, berak esan du ez diola aukera hondirik ikusten duela aurrekontu proiektu honetan Jaurlaritzaren privatizazio gozea, eta aldiz zuri asko zezugurrago entzuten dizugu, ez? Bueno, ez duzue adostu talde barruan, alduguk eta ezkerra nitzak negoziaziorako jarrera aurrekontuen inguruan? Bai, noski, eta gainera negoziazio bileretara adostutako plataforma bat eramango dugu. Hori beti horrela egiten dugu. Baina egia da, hasiera batean, alderdi bakoitzak, baduela askatasuna, bere ebaluazio propioa egiteko aurrekontuen inguruan, eta bereien ebaluazioa hori da eta respetu osoz. Koalizaren barnean guk adostu egiten dugu horrelako komunikatuak ateratzea bakoitzak berena alderdi mailan eta gero talde mailan adostu egiten dugu bere postura. Lander Martínez, eskerrik asko.